Kalitatezko hezkuntza baterantz, heriotzaren pedagogia ikastaroa antolatu dugu, uztailaren 1 eta 2an Miramar jauregian, jauregi eder honetan, eta Biziposa elkarteak eta Ilargi elkarteak antolatu dute elkarlanean udako ikastaroekin batera. Sinetzita gaude, heriotzaren aurrean pertsonok, haurrak eta gazteak, berezko baliabideak ditugula, ahalmenak ditugula, eta hori gizarte batek, ahalmen horiek gizarte batek garatzen dituela, esperientziz eta jakintzaz. Baina gure gizarteak heriotzarekin daukan tabuarekin denak amustuta gelditzen dela gure garapenean. Garapena ez dela ematen. Orduan, hortik, hor oinarrituta antolatu dugu ikastaro hau, heriotzaren pedagogiaren gana hurbiltzeko, hasiera jende asko dabil horretan, horren inguruan jarduteko, ikasteko eta elkarrekin esperientziak partekatzeko. Heriotzaren pedagogiak oinarri bezala dauka, bizitza eskola da, heriotzaren lehen esandakoa, pertsonon berezko ahalmenetan sinetzita garatzen du, eskola komunitatean. Eta orduan, bi lerro nagusi ditu, bata da heriotzarik gertatzen ez denean egin aldan hezkuntza lana, eta garapen lana, eta bigarren lerroa da heriotza gertatzen dena, heriotza garrantzitsu bat hezkuntza komunitatean ikastetxean eragin handia daukana, ezta? Eta hor bide orriak eta beste lanketa batzuk eta beste pedagogia bat, beste lerro bat irekitzen du, ezta? Bi lerro horiek hartuta ikastaroa antolatu dugu, lehenengo egunean, uztailaren 1ean aurreko lan horretan oinarrituko gara, heriotzarik gertatu ez denean, egin aldiran egunerokotasunak berak ekarrita edo beste baliabide batzuk erabilita egin aldan lan guzti hori eskainiko horretaz hitz egingo dugu. Ikastetxeak izango ditugu, adituak izango ditugu, gurasoen ikuspuntua ere izango dugu eta mahai ingurua ere izango dugu elkarrekin partekatzeko. Da bigarren lerroan, da bigarren egunean, doluari begira egongo gara, heriotza gertatzen denean, ikastetxean humanitatez eta gure ahalmen guztiekin nola garatu, nola jardun dezakegun ikasten eta esperientziak partekatzen. Da hor ere izango ditugu ikastetxeak, hori bidea egin dutenak, adituak ere bai, eta mahai inguruan denok partekatzeko aukera izango dugu. Orduan, da berez deia egiten dugu, gonbidatzen ditugu bai irakasleak, gurasoak, aurrekin eta nerabeekin dabiltzan profesionalak, baina batez ere deia egiten diogu ikastetxeetako lantaldeei, zuzendaritza taldeei eta talde horietan eraldaketa handia sortu alderako, eta sinesten dugulako bizitza eskola, heriotza barneratuta bizitza eskola sortu dezakegulako, naturaltasunez. Eta hor, Ilargi elkarteak, Biziposarekin batera eta beste eragile askorekin batera, holako ekimen bat, gehiago gara ekimena sortuta dauka, lerro horretan antolatutako ikastaroa da, eta gehiago gararekin nahi dugu aurrak hiltzen dira, eta gehiago gara, horiek isildu gabe, ninguneatu gabe, parte dira, gure parte dira, hildako aurrak ere bai, gehiago gara, gure beldurra baino da tabua baino gehiago gara, eta gero gehiago gara jardun osoa, bizitza osotasunez begiratu eta heriotza ere barneratuta humanitatea sortzeko erakunde eta ikastetxe gehiago gara. Dei horretatik, gonbidatzen zaituztegu ikastaroan parte hartzen, seguru gaude aberatsa izango dela danontzako.